Egunon Kantabriatik Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi Kastron gara gaur, herri ederra eta estropada eremu bikaina gainera. Baina kontua da arrautzalea triste direla, lamarinera kaskar dabilelako. Ez dira urterik onenak goi-goian ibilitako arraun elkartearentzat, orain KE Ligan da, eta gainera zuloan azken postuan, matematikoki jeisteko sorian dago KE bira, hau da, arraunketaren 3. mailara. Etorriko dira garai hobeagoak haietzat, eta gu bien bitartean onenekin gara gaur nola ez Euskola Beligako protagonistekin, eta estropadaremu bikaino honetan gainera. Eguerdion, Gaztañazpi jauna. Kategorikoa dago eta Mikel. Kategorikoa, baina baregia edo, esango dugu, haizeak ere indar gutxi, eta estropada behar bada zer esango dugu, indarra, fisikoa ez? Bai, baliteke. Bueno, atzo gogoan duz, ez dago zeraren amaieran, estropadaren amaieran aipatu genuen, olatuek eta beste distira bat ematen diotela. Nik arazoa daukat, arrunarekin alegia, eremu guztiei pilatzen dietela interesa eta nola egiteko osa, eta gaur ere bai, bare dago, alde horretatik estropada fisikoak, denak dira fisikoak, baina gaur palka txikirik, pestainarik, zertxo ere ez du ikusiko, ea haizeak zer egiten duen, haizetxo atera da, behar bada iparreki aldetik, ipar girotuko zaigu pixka bat, baina baldintzei dago kionez kategorikoak, Mikel, arraunerako aitzekierik gabekoak, eta nabarmenduko nuke hemen irabazteak Prazomarren oso eremu marinela da, baduela, prestigioa ematen duela, eta gero goitik batez ere, betik ari dira, gauzak argitzen, liga bizi-bizirik daukagula, 3 ontzi, 3 puntu. Dudari gabe. Bueno, itxasoa aipatu dugu, eta hor demoraldi honetan badugu Eritz Hernandez lankidea, eta bera formal eta pres da jadanik. Egunon, Eritz, zer diozua? Egunon lankideok, egunon Euskal Telebistaren ikuslei ere. Bueno, plazer hutsa da hemen Kastron izatea, herri marinela aipatu duzuen bezala. Eta bueno, bertako traineruarentzat ez dira momentu onak, baina nabarmendu behar hemen Euskola Beligako beste traineruetan Kastroko pertsona asko daudela arraunean, eta beraz horrek ere esaten du ez, herri honek nola bizi duen arraun mundua. Ligari dagokionez, komentatu duzue goian, Oiarren borroka handia dugu, eta, bueno, datu bat ematearen Hondarribiak irabazi du hemen azken 2 urteetan, beraz, ikusiko dugu ea Ama Guadalupekoak gaur ere 3. lortzen duen edo ez. Atzo disfrutatu genuen estropadetaz, gaur beste mundu bat dela esan genezake, eta mundu hori nola espero duten ikusteko protagonista bildu ditugu hurrengo bideoan. Bakigu estropa txukun egin genduela, baina kaleak ez zuen lagun izan. Jendeak hemen asko daki eta badiote, beste txandetan lehenengo kalia ondo egin dabe bai, baina denbora pasasan eta kondizioak aldatu egin zidan. Badakigu estropa oso txukun egin genduela, eta bergaur zer atatzen dan. Bueno, egia esan ontsenteatu nahi zabarneko kalea tokatu zaigula, baina ez, bueno, ondo. Mateu, haize askoik ez daola, itxasua ere gutxi, ikusiko dugu gozek hartzeu, baina, bueno, bai, azera batian, papelan gainean emateu, kalia txarra ez dala behintzat. Gero hortik kalia onain berri izatea, baina, bueno, hoxe, ondo, guztua. Gu galdameneko epixala atzio, guri egite deu, eta bai, guain momentu zailkapenak leku honian jartzeigu, egia da puntu hauek onak diala, gure helburua lortzeko, eta hori, iguala egiten zaiko du, da momentu oso guztua egiten egin lanakin. Listo. Edozein estropatan mutura sartzeko eta irabazteko gai bageala, konfiantza horrekin gaude, sailkapenak azkenen bakigu handicap horrek hori baukala, lehenengo 2 estropatako hori, baina horrei behiratu gabe estropa jun, eta gure helburua edozein estropatan, estropa guztitan, estropan borrokan egotea da. Partea suabea da eta haizea ekarriko du noski, baina ez dut uste azkenen nahiko estropa azkarra izango iruditzen zait. Estropada da azkarra iragarri digu Makaza jaunak, eta momentuz ez dago hori zalantzan jartzerik, agian hurrengo txandei begira, haize pixka bat, eta bueno, prebizioa dio ekialdeko ikutuarekin izango dela, baina prebizioa da. Ea mareak zer egiten duen, marea ardian jokatuko da, hori ere garrantzitsua da. Gaur ikustekoa da, izango da Mikel esate baterako. Joaneko luzeetan edo etorrerakoan, denboren arteko diferentzia. Bueno, mareari buruz, hau esek datoak, goizeko 8 terdiak pasatxo itxasgora, eta orain beruntz, Ibon. Ura behera, eta, bueno, bi kontu, batetik, marea erdian jokatuko dela, ur korronte gehiena mugitzen den garaian, baina koefizientea, ez handiegia, 59koa, ia marea hilak, eta bestetik, hau bai garrantzitsua,
2 hogei gutxiagotan izango da itsasbera, hona izar suposatzen du? Bueno, itsasbera hurbildu ala, olatu apurrak gehiago arrotu daitezkela, baina gaur hemen ze olatu dago, meteorologitik behera handiena ere. Bai, dudari gabe. Haizearen norabidea zein du beharko du, haizearen norabidea, hori bai. Etorri garenean eta lehen aldiz datoa begiratu ditugunean, bueno, hortxe ikusten duzu ez, ia iparra garbi ez, baina orduan 10-etik bera markatzen zuen anemometroak, orain 11-12, hoixe da jokoa eta prebizioa hori zen, eta ikusiko dugu gero, prebizioaren bigarren zati hori ibon betetzen den. Zer gertatzen den, hemen kontua da haizea normalean eta giroa bekin, hemen antizikloen giro hauekin, udaran, data hauetan, normalean haizea mugitzen hasten da marea aldaketarekin batena. Marea sortziterretan izan da, uste dut, haizea egonkor mantenduko zaigula. Eta hori du, norabidea nola baitere estropada eremura. Haizea sartuko da, lehenbiziko galetik, laugarrena bezala. Ze ikuspegi ederra, hemen Razomar ondartza eta estropada eremuare brez. Gogoratu, sailkapenean, Urdaibai dela 64 puntukin goi-goian, 64 baita ere Hondarribiak, Zierbenak 62, hau da, 3 hautagai nagusiak 2 puntuko tartetxoan ditugula. Bekaldean, Samertolameu da azkena, eta urrengo aurkaria betik hasita, Santurtzi, baina Santurtzik 17 puntu, o 19 puntu ditu, 7 puntuko koska esan nahi nuen, eta hori lasaitasunerako gai bat bada Samertolameu oso urruti geratu baita hor zuloan. Eta kale zozketak emandako ere ikusi duzue, goian, lehiatilean, lehen kaletik, Lekitxarra, gero Samertolameu, Kaiku eta Santurtzi. Eta guazen aurkezpenekin, eta osertz aldaik beti bezala mugimendu batzu bai, 3-4 mugimendu, astero egiten ditu, larun batetik igandera. Eta 4 tosta aldaketa, eta 2 tosta hartetan, 3. Patxi Bilo eta Imar Zatika sartu dira. Eta espaldan, Baborretik Igo Sánchez eta Jokin Urizar. Horrek zerrekarri duen, Aritz Burfi, Koldobi Kaleniz eta Aritz Urtuetaren postu lantoki aldaketa ekarri. Bueno, bigarren kaletik Samertolameu izango dugu lanean, sailkapeneko azkena da, Jakobo Gaio veteranoa patroi lanetan, eta gero, gaur adibidez, aipagarria, txiki parada dugula, horrekalari lanetan, eta, bueno, hankekoa ere, aldatu duela, postu garrantzitsua, Abaurren. Bai, Baborranketik gaur Manuel Bernardez, atzo Mastaldostan aritu zen, Francisco Riobo sartu da hor, eta estriborrean sartu diren, beste bi arraunlariak, tiralariak, espaldatik Jose Ramon Duran, eta 5. tostan Ruben Iglesias. Bueno, hemen Kaiku, gaur Jose Luis Kortak herriko semea den Jimeno jarri du, patroi lanetan, eta Kortak ere egin ditu mugimendu batzu. Batez ere estriborrean, pentsa, Manuel Crespo estriborrankikoak bakarrik errepikatuko du atzoko lantokia. Daniel Gartzia, Ander Bilbao eta Pablo Soba sartu dira. Elortegi, horra, 2. tostan estriborrean ikusten duguna, eta Baborrean sartu diren beste biak, Xavier Mielgo eta Ibon Maiz. Bueno, eta Santurtziri buruz, honek ere Kastroko patroia duela, entzuzen Garma, eta gero deigarria gaur Alana edo hanketi dugula, baina beste bandatik, Ababorretik. Hori da, zer diren kontuak, Alana edo estriborrankatik aritu zen, gaur Baborrera. Hau ere herriko semea da. Bai jauna, Eder Rubio sartu da, estriborrankan, Jago Bagartzia 3. tostan, eta Mikel aurrekalari aldaketa. Gaur berriro ere, arraun karten motzarekin, endika moran ikusiko. Hain zuzen, Eritz Hernandez lankideak elkarrizketatutako arraunlaria. Bueno, epaileen agindutara aspaldi zeuden eta deia hartu dute, jokatzeko, eta estropada eremura sartu, eta patroiak estatxe hartzera, inolako eragozpenik gabe. Haze baldintzak, igerileko dirudi. Bai. Bueno, lehenbiziko kaleak beti izango du, hemen irteran babes pixkat, aldirik ez, baina pixkapai. Eta alako baldintzetan, hemen normalean aukeran jarrita, entrenatzaile patroie garraunlariek erdiko kaleak aukeratzen dituzte. Aukera balute behintzat. Iñaki Goikotxea, Sagua, gora dezagun nola den patroien zailkapena, Unea Seizak ere dugu buruan 51 punturekin, Kaixo Abantzariaren bila, Gorka Aranberri 2. 59 eta Iñaki Goikotxea Sagua 3. tokian 45.
Arazori gabe kokatu dira. Eta orain Nehorretik azken zuzenketak. Bilbao Jaunari da horretan. Ez, baina ez tatxa tenkan daukate, Bai, hori bai. Galiziarreia. Baina ez tatxa tenkan dauka. Bai, igual hor buelta pare bat eman da izango da. Horra egiten badu, epailearen aginduari jarraitzen badio, eten igual egingo da. Mira, nola dauka. Ekitxarari agindua, pixka bat ziatzeko agindu dio. Galiziarrak, arazoak begira, Mikel. Bai. Eskerrek oskoan dauka. Bai, baina epaia konturatu da, ez diola askoz gehiagorako ematen, Arazo bat badu. Kontraren dauka hartuta, begira. Bai. Ez da seinale ona. Ez da normalean patroiaren eskuineko besoan behar baitu. Eskuan. Esperientzia handikoa dau. Ez da atzo goizean hasitakoa. Aizetxoa, begira. Bai. Zimateko, 11, une honetan 11 kilometro ordu. Galiziarra arazoekin dabil, begira. Bai, okertzen ari zaio trainerua eta ezin zuzenduta dabil, gaio. Maniobra honek ematen digu, aiziaren norabidearen berri. Bai. Erne, bandera txuria, semaforoak enukari. Begira, olatuak orain, begira ikusten, olatuak. Gorria, bai, berdea, hasi da lehia. Kaixabank bandera dugu jokoan. 11. edizioa du Kaixabank banderak eta lanean, jadanik lehen txandako 4 arraude elkartea. Irtera unean nabarmen, olatu aldi bat nola sartu den. Txiki-txikiak, motorrolatuak ziruditen da ez ziren. Zimeno metro desente egin ditu, arrauna kanpoan zuela. Antxe sartu du. Ontzia ondo doan seinale. Ondo orekatua doan seinale. Ea ba, Kaiku eta Santurtzi, arranka aurretik sartu nahian. 40 paladan Bizkaita. Kaikuren ranka aurretik. Eta Ibon aipatu dituzu olatuak badaude, hemen ikusten dira olatuska hauek, gero eta gehiago dira, ez dakita izeren eragin izango ote diren, baina bai, badago zerbait. Bai, zurrunpiloak eta beti izaten, nabarmena izan da irterako unean. Aizeak ere, lehenengo aldiz, 12 kilometroko langa hori. Kolpea, 12 kilometro orduko ora. kolpea, jodu. Hor da garba, bere mutilekin. Hogeita hemezortzi palada. Endika Moranek Eritz Hernandezi esan dionarekin, guztiz ados. Iruditzen zait, atzore aipatu genuen, Mikel, oso maila onean ari dela, eta azkeneko 10 estropadetan, emaitza baino errendimendu, hobea eman duela, eta Santurtzi hau, inolaz ere ez da gutxiago. Ez, eta kaleekin ere, sorterik gabe, azkeneko 10 estropadetan. Nabarmen. Eta orain genetikan, Markel Lortzaren lesioa ere bai. Abuztuaren erdikalderako edo, esan digu Javi Polo, suertea dugun, baina oso galera ondia. Bai, lankideok atzo egon ginen berarekin hitz egiten kameraz kanpoan komentatu zigun, hori oina gaizki apoiatu, horrela koska txiki batean, eta 5. metatarsoa apurtu, eta hori momentuz arraunean ez, baina estarriarekin lagunduko zuela bere traineruari. Nola zeraman Jimenok trainerua, makur eginda, zeinen erraz, Artu du, errentatxoa, hori seguru pare bat. Eta San Bertolameu jadanik 2 minutu terdiko jardunean 5 segunduko galera. 36 palada Kaiku, Galiziarrentzat gainera, hau entrenatzailearentzat beste erronka bada, asteartean gogoratu behar dugu, Galiziako txapelketa jokatuko dela Arezen, eta agian haientzat liga urrutira joan da dago, oso itxura txarra hartuta, igual behar bada, txapelketan maila ona saltzea edo, baina kontua da, playoffeko postutik hain urruti izanik, jetxiera automatikoki hortxe dutela, ate joka eta horrek izugarrizko galtzea,
eragingo dela mutil guzti. Beno, dagoeneko irudi honetan ari gara ikusten gauza. Gaur kanpoan eguraldi ona bai, baina nola sartzen den, Baborretik nola sartzen zaien, bai. Eta 15-16 kilometroko ufadak, hori dagoeneko izetxo baino zerbait gehiago. Hemen Kaikutaren Bizkaitarra. Bi segundutxo horiek hartu ditu, eta horrekin doa Kaiku, Eta... 38 pala luze, 39 pala dan, Ongi erraunean, Mikel, ongi bukatu, segidan, Espaldan Baborren dugu maiz, ikusi dugu. Zer esan duen Jimenozek, Baborrekin. Baborretik sartzen behin. Zara egon Mutillonek minbiziari buelta eman, eta horra bidela lanean, eta baita ere San Pedro, Cosme San Pedro, Galiziara jauoko arraunlaria. Bi bandetatik aritzeko gai dena baita ere, eta hauek erakutsi dute kirolari onak izateaz aparte sufritzen eta buru aldetik eta sendoak eta gogorra direla eta posten gara. Horixe, estropadarik honela. Ai, noski. Begira, leputan geratu da. Ontzi bat, Kaiku Brancas. Ira hor olatu euskak. Eta izia ere bandera moitzen, bueno, batzuk, Ola utzi ura ere. Bakarra, mugitzen da, lehen kalekoa. Kaikurentzat, 4:43. Santurtzirentzat gehiago, 4:45, 4:57 Lekitxarrarentzat, eta orain San Bertolameu 5-0-5. Moañako arraun taldea, gogoratu, badirela Moañan herri bat, baina bi arraun elkarte. Bata San Bertolameu, Beira auzokoa, eta bestea Tiran. Eta garai batean, Tiran bi ziren. San Juan de Tiran eta gero elkartu ziren. Barkatu begira, Lekitxarra hor, ez zaki ze zodiakek, ze olatuzkak egin izkion. Hiru paladatan pasadu, baina... Maniobra ostean, epailaren altzen hor. Gauzak ez direla aldatu, 3 segundo, Kaiku aurretik, ontzi bateko errentarekin, San Bertolameu luze bakar batean 12 segundo galdu ditu, ez favorituekin, txandako lehiakideekin. Patroiak zer esan behar di, Miguel. Jarriatzeko txopan eta... Alegia, patroiak berak, Federik galtzen duenean, hori arraunlariak igerri egiten du. Igarriko ez dute ba. Begira. Oie badakite, mirari bat behar dutela maila salbatzeko. Mirari handi bat. Begira, Meira, Kaiku eta Santurtziren joera. Ziabogatik zabalatera dira, gero aizeak ekarriko dituela. Bueno, Poparea Kaikuk segundutxo bat gehiago. Lekitxarrak erakutsi digu, Poparean trebea dela eta dagoen hori beti aprobetxatzeko gaitasun handia dutela. Pestainarekin, Enuen uste gaur inor pestaina aterako zuenik. Hori bera esanguratsua da, Eta nor jarri duen eta nor hartu duen erabakia ere oso garrantzitsua eta adierazgarria. Pestaina diogunean, horte, Lekitxarren rankaldean, kareletik ateratzen den, luzakin horri deitzen diogu. Beira, aurre hori, beira, koste hori, nola doan. Beira. Bueno, segundutxo bat errekuperatu dio Lekitxarrak Kaikuri. Santurtzi ikusten duzue, hor dago, burrukan sartuta. San Bertolameu ordea ez. Ziabogan 12 segundoko galera, borobilduta, orain beste 4. Etengabe. Galdu. Eta galdu, hemen Bizkaitarra. Jimeno, nola jetxi den trampailutik, Begira hor, traineroari ikusten dut, Baborrez diror balantzatxo horiek kentzeak ere asko ematen du. Utsa da, utsaren urrena. Aizea, 18 kilometro orduko une honetan, anemometoa markatzen diguna. Ordu erdi batean, ze aldaketatxoa. Ez da aldia, baina aipagarria bintzatu,
Ontzitxo bat, ederki ikusten da. Katabananak eskintzen digun erreferentzia bikain honen. 36 bada da, lekitxarrak. Kaiku eusten, zelkapenean, ontzi hauen artean, Kaiku da hobekien zelkatuta dagoena, 27 puntu ditu, kortak prestatutako kuadrilak. Eta badu, horrek bere nolabait eragina ez, lasaitasun eraten du. Gaur Ondarroa bigarren txandan arituko da, atzuko lan onaren saria da hori, baina Kaiku baino 3 puntu gutxiago ditu, eta alderantziz Lekitxarrak gaur txandakide dutenak 6 gehiago. Lekitxarrak orain arte eginikoa azpimarratzeko modukoa da, eta txalogarria. Bueno, Kaikuk estropadarik bintzat ez du apurtu momentuz, orain begira. Nola doazen Kaiku eta Santurtzi, natural, balizaren bila. Eta orain lehenbiziko kaleak, babes puntua bilatuko du. Hemen datoz ba. Bigarren luze aurrera, Kaiku 140 metro falta ditu, hor duzu datoa. Hor, helikopteroko iruditik ederki ikusi dugu. Hemen lehenbiziko kalean eta zenbat ondo begira hor, Mikel. Pertsunea lehenbiziko kalearen inguruan. Hor ondo askorik ez dago. Horregatik montatzen da olatua, arrotzen da olatua. Horrezko txandan gutxiago. Bai? Hor da Kaiku. Gomez. Sars. Oso balekoa. Seguru. 9:47. Santurtzi berro da, Juan. Bai, pixka bat. Hobeto irten da, izutza. Bai, ados. La Samerto Lameuk. 22ko galera. Orain txosoi horarekin hasi dira. Eta hoxe bat denborak lan erditan. Kaikuk 9:47. Santurtzi eta Lekitxarrari hartutakoa berbera da, 10 minutu eta 2 segundo. Eta Samerto Lameuri, 10 minutu eta 19 segundo. Oso egoki dira doainako berdea. Kaikuk lehenbiziko luze egiteko 4 minutu eta 53 segundo. Bigarren egiteko 11 segundo gehiago. Eta ziabogan, 4 segundu terdi, Santurtzi eta ia 5 Lekitxarrari, orain 5 Lekitxarrari, 6 ere badoa, GPS. Eta Santurtzi ere bado. Ziago batiko oso giatera da Kaikuk. Eta gero gainera, diferentzia horrekin gaur etzait iruditzen patroiek norabide aldaketa nabarmenik egingo dutenik, aukera izango luke 4. luzean, nahierara jokatzeko. Jimeno. Santurtzik, 7 segundoko atzerapena, Santurtzik, zelkapenean aurretik Ondarroa du. Ondarroa bigarren txandan arituko da gaur, eta 5 puntu izango dira, eta hau kontuan hartzekoa da. Santurtzi baitago gaur play-offa jokatzeko 11. Postu horretan, eta hori alde batetik ematen dizu lasaitasuna, zuzenean etzarelako petxiko, urruti dagoelako Samerto Lameu, baina bestetik play-offa ez da txantxetako lehia eta asteburu hori oso gordina izaten da. Arrizko hondiko, eta Rusiarra da hori, Mikel. Eta finkatzen ari dira aurkarien izenak, Euskal Herrian Lapurdi 86 punturekin dugu Kaelikan, Saltedro 84, Irugarrena Arkote da, atzo etxeko estropada jokatuta, 79 punturekin da San Juanek bat gutxiago. Zan nahi dut, koskatxoa badagoela, batipa Lapurdi oso ondo jokatuta dagoela. Eta bestetik Galizian, Aresek 1 puntu ditu, baina galdu, baina berriz ere, gora igotzeko lehian dira Pendoren mutilak, eta Bueu bigarrena da, 85ekin, hirugarrena tiran 90ekin da, eta txapela urrutiago 76ekin. Ongi Kaiku, Bai, eta poliki errenta zabaltzen, eta niretzat Lekitxarrarekin, burruka polita dute, eta psikologikoki honek emango dio bere bultzada, Sestaoko taldean.
Lekitxarraren norabidearekin gaztu eta bigarren kaletik atera baita. Lehenbizikoak babesak gehiago luke. Bai, horru, behira, ura mugitu da zerbait. Santurtziara. Istriburetik de Rubio. Eta alana edo ababorretik. Bigarren tosta hortan, esperientzia handiko bigizon, Duran eta Astelarra. Bai, laugarrenean ere, Mikel. Bai. Eta biudez. Biudez eta deaz. Eta Oskar Biudez posik ibiliko da, demoraldi honetan, entenatzaileak eman diolako konfiantza hori eta segi. Zuk estropada asko behar dituzu, emango dizkizut eta hartu sasoia eta seguru asko bere momenturik onenak bizi izan zituen. Badaki berak ere, eta bueno, gero gora berak izan ditu pisuan sartzeko eta abar. Ebakuntza ere, bai, tartean, eta, bueno, baina, hor dago. Lekitxarren estrapoi erreparatu, nahi launezkoak, Kaikun eta garai bateko lakainezkoa ikusten ditugu. Begira, estrapuak, hor ezberdina. Hortxe, okarren tostan daramanak, espaldati daramanak, baina begira estrapo horrekalariarena, nahi launezkoa. Kamara, ongi alkau eta daukagu, Eta kamaralari pina ere bai, Lekitoko arrunari bat lau aldiz begira harrapatu dut. Ez dugu izenik emango. Eta bitartean, Santurtzi atzean usten ari da Lekitxarra, 3 segunduko koska badago, Kaiku bitraineru Lekitxarrari, 3 Santurtziri eta minutu erdi bat San Bertolomeuri. Honek dena esaten dugu, minutu erdi bat zure txandakidekin galduta. Hau hasi da. Eira, detalia, hori da detalia. 3. aldiz, bospaletan, nahi ba berriz ere. Baina galdu gabe, Arraun batekin, beso bakarrarekin, baina segi arraunean. Batere kalterik egin gabe. Detalia harrigarria ikusi dugu. Zu bai, goi mailako arraunlaria. Oskar Gomez. Amabost eta amabi Kaikurentzat, Lekitxarrak 15 eta 19, Santurtzik 15 eta 21, eta oraindikan metroa falta ditu San Bertolameu. Hortxe San Bertolameu. Lehenbiziko egunean, atera zuten arraunetarekin Koruñan. Bai, baina etxeko estropada zen, oso itxaso gerlaria, ezagutza ere, bai, handiagoa, eta han hobeto montatu ziren, baina gero, erortzen, eta orain zer esango, amildegiaren ertzen, Hauek dagoeneko hilkanpaia, hau entzat, pokaziko da laizter. Ea orain, Santurtzi, niri hemen laugarren kalea etxai gustatzen. Balentzarik onenekin ere etxai gustatzen laugarrena. Horain naturalago, iruditzen zaite izonekin eta Lekitxarrak izan dezaken maniobra, Santurtzi dina baina. Estio, errekuperatzen, Kaikuri. Hogeita masei palada Lekitxarrak. Jimeno, urtea pasa, baina nola jarraitzen. Elortegi repeteo hirugarrenean, Pablo Soba, Ander Bilbao eta Daniel García espalda, arrobikoa. Aurrekalarien detalle dena, kablea, zinta, galdetu beharko benuke zinta hori, ongi dagoen edo gaizki edo propio bakarren batek gorago edo berago jarri da. Ara Santurtziren maniobra, Kaikuren uberara etorri da, eta pasa egin dio. Pasa segundutxo bat izkorra gora. Goitik ikusi dugu ederki, hor. Hau, konparazio txarra izango litzateke, ziklistek eta hor atzetik doazenean, ueran doazenean, konparazio hobea, piraguismoak eta hor palistek eta batabestearen atzetik jartzen direnean, hor errezago jaten da trenerua, Santurtzikna Lekitxarrena baina. Distantzia horretan. Horrela iristen badira, puntutxo bada eta puntu garrantzitsua. Zailkapeneko 11garrenak erne ibili beharra du. Puntu bat nundik irabaziko. Eta horretan ari da orain Santurtzi.
Jose Luis Kortaren mutila lanean. Eraiki du berriz ere, Jose Luisek, bere ontzia estriborreko banda hankaz gora jarri zioten, demoraldi amaieran, oso kalera larriak eta hala ere moldatu du. Beno, hemen Soterak eta Lekitarrak Hortxe dago burruka bien artean. Lehiatu eskeniko digute. Iruditzen zait dagoeneko Santurtzik erritmoa zarritu du. Oraindik luzeago Lekitarra, Sotera baina. Baina bukatu, Santurtzik bukatu, erritmoa zarritu, baina bukatu. Biadurare, zuzenean jasotzen ari gara. Hori baita, azkenean erritmoa da, baina balio duena da abiadura hartzeak. 41 pala da, Soteraren txatea Lekitxarrak, 40 pala hauek ere. Lekitxarra orain gaurretik zartuta bien arteko lehia honetan. Pare bat osta aurretik jarri da, Bai, Lekitxarra. 3 metro pasatxo orain dik. Baina begira orain, non doan Santurtzi. Uberatik atera eginda, kanpora, hori garrantzitsua da, detalle hori. Orain, Sotera ari da nolabait kakotxartean jaten, Kaikuk pizkaitarrak usten duen, Ubera orain zikina. Behar bada, patroiak antzemango zuen edo entrenatzaileak agian agindua, olatu enbidia edo aprobetxatzeko igual, Iparrotik sentitu behar da. Kaiku ongi, hasi eta buka aurretik. Eta Lekitxarra, tosta pare bat aurretik dator. Bigarren postu horretan, Santurtzirekin duen lehia hori momentuz Lekitxarren alde. Bai, treniri hor diba, Lekitxarren alde. Kaikuk irabaziko du, hau lehenengo txanda. Hor da azken txampan. Lekitxarra, bigarren kalera. Lekitxarra izango da bigarren. Hor da Kaiku! Bai Kaiku! 24. Orain bigarren Lekitxarra. Bai Lekitxarra! Bai Santurtzi! Segundu bat pasatxo bien artean. 20 segundu Kaikurentzat, 20 minutu eta 20 segundu Lekitxarrak, ia 6 segundu eta Santurtzi 7 segundora 20 eta 21. Eta oraindik lanean 100 metro falta ditu San Bertolameu. 21 minutora joango da gaur ere. Eta lankideok, borroka dago Santurtziko barruan, patroi eta raulari baten artean ikamika bortitza. Bueno, baina borroka ez da izango, ez? Borroka da. Ara, borrokan? Ai, falta genuena. Bai. Mutur joka. Baina zer egiten dute taldekideek? Zer egiten dute bat taldekideek? Mutur joka. Baina. Bai, nire honek ikusi dut. Bai, nik ere bai. 21-0-0 San Bertolameu. ¡Me cago en Dios bendito! Patroia bere beroaldi horretan, baina, ze irudi petrala, ze irudi tristea. Nola ordea. Hau da marka hau. Bien bitartean hemen, Kaikutarrak, garaileak, elkarri agurtu, zoriondu, kirolean gertatzen dira, ez? Eta berotu eta gora bera. Horixe burua galtzea. Ikagarrizko egoera tamalgarria. Bueno, Kaikurentzat erreferentzia hor da, 20, 14 eta 30, gero Lekitxarra, Santurtzi eta San Bertolameu. Iragarkientzat tartetxo bat. Agur bero bat berriz ere, Kantabrian gara gaurko honetan, Castro Urdialezen CaixaBank bandera. Lehen txanda amaitu da eta Kaikuk lortu du garaipena. 20, 14 eta 30. Bigarren Lekitxarra, ia 6 segundora. 7 Santurtzi, 4 San Bertolameu. Aurrera, Eritz Hernandez. Bai, txanda irabazi du Kaikuk eta gu bertako patroiakin Iker Jimenorekin gaude. Iker, zorionak. Muchas gracias. Bueno, estamos en Castro. ¿Qué es para uno de Castro ganar por lo menos su tanda?
Un orgullo, la verdad que es un orgullo y volver otra vez a donde perteneces y encima, pues bueno, con la afición animándote, con la gente saludándote, la verdad que es una admiración. Cuéntanos, aquí dentro parece que esto es una piscina, pero fuera, no sé, aquí ya estamos notando un poquito más de viento, no sé si fuera ya, bueno, afecta a la hora de remar el viento. El viento no mucho, la corriente, hay mucha corriente y la verdad, nos ha salido perfecta, le hemos sabido leer, he estado con José Luis en las balizas de fuera a él y sobre todo les estaba diciendo que me digan calles, porque tira mucho. Nos ha salido, vamos, que ni pintado, lo hemos sabido leer muy bien, los remeros han acertado en todo, se han exprimido al máximo y la verdad que han ejecutado la regata un 100%. Después del día de ayer, Roy, bueno, por lo menos una alegría, ¿no? Siempre, la verdad que, a ver, cuando estás, como digo yo, a mitad de tabla peleando, el tema es que está muy comprimido y en cuanto cometemos un fallo, no sabemos leer bien, no nos acoplamos, nos pasa factura, está claro, todos entrenan para ganar y todos están para remar. Bueno, pues hoy lo habéis leído muy bien, felicidades, Orionak, y a disfrutarlo. Muchas gracias a todos, muchas gracias. Pozik, oso pozik Iker Jimeno, aita ere ala izango da, arraunlariaz zugarri zalea bera, arraunzale ikaragarria, gaur kaian elkarrekin zeudenan estropada aurretik, nola espa, Pozik herrian eta izan da, aldi berean lasai, Jimeno. bai. Burua hotz. Eta esan du nahikoa, asko tiratzen duela kanpoan. Asko Bueno, tiratzen duela. bigarren txanda lehen kaletik Getaria, hemen duzue eskifaia, eta beti bezala aldaketatxoak egin ditu Larrañaga jauna. Atzoko amalaukoarekin alderatuta, lau, estriborrean boskarren tostan, ia beti bezala Josu San Sebastian sartu da. Eta baborrean, Jon Ander Zelaiaran, hanketik, Jokin Eizburu sartu da, espalda baborrean eta hirugarren tostan, Jokin Rodriguez. Bueno, bigarren kaletik Orillo izango dugu lanean, eta Orillo, salsamendik batipat istriborreko bandan egin ditu mugimentua. Bale, hori da, bigarren tostan Mikel Izarralde eta Alexander Esteban sartu dira, bigarren eta hirugarren tostetan, urren ez urren, berza itzazkoe, espalda estriborrera, eta Aritz Izarralde gaur babor espaldan. Atzo, Iker Aizmendi aritu zen lantokian. Bueno, eta hirugarren kaletik Cabo da Cruz, eta ipagarria gaur patroik astea, Trinanez arituko dela. Ia beti bezala, askotan bezala, gaur Trinanez, arraun luzearekin, beraz Alfonso Diaz lehorrean geratu da, sartu diren beste hirurak, Gabriel Arcos, Daniel Abuin eta Alberto Herba. Gogoratu Galiziarrek aste artean txapelketa dutela eta egundoko txapelduna hauxe dugula, arraunek arte hau, Cabo da Cruz. Eta laugarren kaletik ondarrutarrak eta gaur errazti kanpoan utzi du entrenatzaileak bere burua. Hori da, badakigu, nola gerritatik eta justutxo nola ibili den, eta sartu den hirurak, Andoni López, patroi eta arraunlari baten artean Ikamika Bortitza. Arriola. Borroka da. Ea ba, hemen ditugu prestatzen bigarren txandako ontziak. Lehen kaletik Getaria, bigarrenetik Orillo, hirugarrenetik Cabo eta laugarrenetik Ondarroa. Una perantz, Ezia egonkor samar. Bueno, Jimenoren adierazpenekin geratu naiz, kanpoan tira egiten duela. Uste baino gehiago. Ea ba, orain Ziko barruan, txanda. patroi eta arraunlari baten artean Ikamika Bortitza. Borroka da. Sartu dira balaurak, hor arazoren batekin, edo gora beraren batekin, Inigo Larrinaga, betiko agertatzen ari ote da, Mikel? Buelta hartuta ez datxa? Bai, oso laburra da, bintzat, kasu batzuta. Buelta hartuta. Getaria ari da orain kokatzen. Lehen oker espanago, Samerto lan behu izan da, bigarren kaletik. Ez datxa gainera esango nuke, ez daudela, neurri berekoan. Bueno, ezailen agindutara kokatu dira. Lau ontziak.
Haze tira izaman dio, trinan ezek, balizari, Astindu latza. Gorputzarina bai, baina, duna. Horretik epailea azken aginduak emate. Haize kolpea orain, berriro ere. Horrenik 15 ez da iristen, anemometroaren datua baina. Estatxari helduta badaude, esan luke eman beharko. Ziatzeko agintzen dio orain kabori. Estatxarekin daude. Ez, orain gizona. Bai, hause, momentu hona da. Bandera txuria. Semaforoa keinukari, gorri, bai berdea! Bai, una... Padoaz ba! Ea, zein esartzen duen branka aurretik. Hori jotarrak. Ondarroa eta Getaria, bizi, asturatik. Zaldikarreretan zaldia nola goten dira, hasieran Mikel, askatzea nola ateratzen dira. Hola, xe. Uxe, etorri zei. Bueno, orain pentsatzen dut Getariak bilatuko duela. Kalearen bagorraldea edo. Bai, bueno, bere kalearen erdi-erditik Getaria, hori ostri horraldera zela zuzen, Kabo eta Ondarra. Horri ikusten dugun aizean nola sartzen dan. Momentu batean hogeira urbildu da, anemometroaren datua. Zuritasunak eta katxopak, datua zuzena bada, bai, eta nik usten dut behira. Han pelero bat, okerroker eginda pelautzi bat postkarren kaldean. Aizeak hor egindu, Indar gehiago du. Bai. Ufada batzuk behintzat, bai. Begira trenean, Makur eginda. Mikel, beste esango dut, hor lepokoa ikusten diogu trenean ezi, aurten treneru batean lepoko tenak arraulariei, kenduarazi egin dizkiete, zertarako, harintzeko, zer den, Isuaren kontu hori, Mugara, bai. Bueno, Orio eta Getaria. Branka aurretik hartu nahian. Ondarroa segundu batera eta Cabo da Cruz 2 segundora. 2 segundo hartuta, lehenbiziko bi kaletatik. Bai, eta Kaiku, lehen txandako irabazlea. Orio eta Getariaren denbora, erabilita, beraz, hemen hori jotarra. Bueno, Orioren inguruan, orain artean itxasoko estropadetan prankaz, lehenbiziko luizan eta ongi, joan di, zierbenak gehiago kostata, baina Donostian eta Koruñan, gero buelta hartu, eta hor arazo gehiago esaten. Nola izo lanketu, aurrekalari. Aurrekalari, bai, zure bai. Campos, estropadari jokatu gabe. Bueno, ontzi bat, Oriok eta Getariak aurkariei, eta Kaikuren denboratan dira. Bai, Orio eta baita Getariak. Luzi, atzo bezala baborretik, Bibandetatik aritzen den arrolari hau ere. Ontzi erdian hor eta bibandetatik, balio asko du. Mutillo honen lan horrek, eta. Sprint, jaunikoa, gainera dutzin. Ondo gizonduta, horra. Salbaño, Don Carazo, Horre Urreizti, Taltxerri, naketik Jori. Fuka! Ona, Horregozo. Etxeberria, Jori, horregozo zan aldut. Barruan segi behar dugu. Segi ekartze. Atzea! Atzea! Mutila! Aiba atake! Espalda! Eta bi! Mejor, obila! Bigarren tostan, anaiak, Txerri. Don eta Mikel. Gazteak. Belaunaldi berria. Oita mazazpipaladan Orioa Getaria. Zia gori dutzen zait, bi Getaria. Aizearen eraginaren izan daiteke, baina orain Orio eta Getaria Kaikuk markatutako denbora referentzi bezala hartuta, segundo bat gehiago erabiltzen ari dira. Esango nuke Kaikuren luzerik onena behar bada lehenbizikoa izan dela. Gero txarrik egin gabe, lehenbizikoan hanka egin duela Bizkaitarra. Bestetik Ondarroa eta Kabo, une honetan Santurtzi eta Lekitxarraren atzetik.
konparaketa egin. Bueno, segundu bat, Kaboia biko galerarekin. Alegia, une honetan Santurtzin entzategoera ez ditzatekela. Hain txarra, ondarroari bi puntu janda. Bai, hori da. Orio bakarrik buruan. Oaitxe aldeite, mutilak! Aprovecha! Oaitxe aldeite! Luze hori horrean. Oita mazei palada eskasean. ¡Pieza baliza! ¡Hay que atacarle! Eskotan balizaren problema izaten da arranguetan boztu egiten duela. Une ederrean, martxan jarri trainerua eta berriro arrankatu behar. Sabe, Ziabogak. Kaikuk 4:53 erreferentzia, markatu du. Orio ongi biak ere. berdina, 4:53. Eteriarik gehiago, 4:55. Azkarratera da, Kabo eta Ondarroa, 4:58 ondarrutarrei, Kabori 4:59, Santurtzi eta Lekitxarraren atzetik, beraz, 6. Ondarroa, 7. Kabo. Ea orain, Orio eta Getariaren artean, orain, oparean edo barrurantz jartzen direnean, zein den joera. Horrek psikologikoki ere, eragin handia baita. 2 segundu orain. Kaikuren denboratan dator orain Orio. Chaniz, Castillo, De La Hoz, Cristi Muñoz, San Sebastián eta Manterola, triborrean. ¡Que no pare! Pala eskasean, Getaria. Txanda hausteko eskondia dagoela, ez? Orio eta Getari aurretik eta koskatxoa. ¡Nos vamos! Dute galduta. ¡Presa Getaria! Ondarroak eta Kabo. ¡Saltar, ahora! ¡Dos! ¡Ey! ¡No os atasquéis! ¡Sigue! Begira. Bueno, Getaria 0 kalera. Propio behar bada Ziabogatik zabalatera eta. Gero hori da, izoa aprobetxatzen aldera. Orio bere kaletik, Kabo eta Ondarroa, estribogorari kale bat eman da. Lehenengo aldiz, aurreko txandako garaili izandako Kaiku, baina segundu bat gutxiago, Oriok orain markatzen duen denbora, Haizea, 15 kilometro orduko. Egonkor samar esango nuke, Mikel. Bai. Baina lehenengo txandan azpitik ibili da, pixka bat gutxi xa. ¡Vamos, Leandro! ¡Sigue, que va montado! ¡Que no para! ¡Sigue! Sander Esteban. Hartasun handia darama, Igan, atzo, hobeto, gaur, Ondarrutaren atzetik eta San Bertolameu bakarrik utziko luke azken tokia. Oriorentzat, jaso dituen kolpe, erabiliko dut kolpeak eta gero, bueno, atzo bigarren txandan, 6. txanda irabaztea, bueno, datorren nari begira oso izango. Ona. Konfiantza berreskuratzen azte. Eta Getaria begira. Behiako, 3-4 segundo. Baina, Getaria poparian ongi dabilen ontzia izanik, Orio tarrentzat, errenta hori mantentzea edo zabaltzea, oso albiste ona litzateke. Popare jatorra ere espaitago. Aboko botilak eta hemen dituzu Ondarrutarra. Mendik zeinen garbi ikusten den, uraren kolorearen diferentzia. Barrak egiten dion, babesa dela eta. Oso garbi ikusi, gutxitan bezala. Oraindik zikinean, laguntziak. Begira, orain Getariari da hor duzue, Getariaren denbora 3 segundu. Getaria, Kaikuren denboratan, segundutxo bagoitik. Espalea tartean, Ondarroa eta Kaboren artean. Zailkapena nola dauen ikusita, gaurko egun hau ere Kaikurentzat izan daiteke ona. Azken zailkapenean. Eta Santurtzirentzat ere, bueno, Ondarroari une honetan bi puntu. Zerako lizkioke. Baina iruditzen zait Santurtzi bukaeran pixkat erori dela eta azken duze horretan Kabo eta Ondarroa orain parean dira. Une gozoan Orio. Bai. 4 segundoan. Ziabogan Oriok Getariari 2 segundu eskas. Eta orain 5. Ongi bukatu eta presia, segi da. Minuto boia! Minuto boia! Saian Sanketik, atzo aipatu benuen. Bai. Zuten ekarritakoa. Bizkarra! Irudi honek ez du gezurrik esaten. Orioren errenta nabarmena da.
Biontzi, ia, Getariari. Kaiku orain, Getaria baino 2 segundu bizkorrago. Ondarroak egin beharko ditu, metro gehiago, balizaren bila joateko. Sigue saltando. Etxego bien. Hay que ser agresivos, ¡Agresivo! ¡Ah! ¡Ah! ¡Bai! Orantxe, 6 segundo, ¡Atacarle! Getariari. Hogeita emezortzi paladan. Aurtengo Getaria honi, margarren minutura 6 segundo txarrak aldira. Ez. Proportzio honetan... Hori jotarentzat, aurtengo hori horentzat, ona dira. ¡Listo! ¡Tartu zabe! Alantzik ez... Lan erditan, Aitzekeri gabe. hori jo, 9 eta 54. Ikerretxabek, bai. Kaiku baino 3 gutxiago. Hauen ere... Getaria, jabo esnatu da, Bai. 5 metro hau eta urbildu egin zaio. Esperantza Segundo. Honetan Getaria artean. Lan erditan horiok 9 eta 54, Kaiku lentxandako garaiak 9 eta 57, gero Getaria, 6 segundora, Santurtzi jarraian, Lekitxarra, 6. Kabo, 7. Ondarroa, azken tokian, San Bertolameu. Ara Ondarroak, balizaren bila joan den maniobra horretan 2 segundo galdu ditu, Kaborekin. Eta hor lehen aipatu, hemen ederki ikusten da. Hor barraren pare horretan, kolore ezberdintasuna, babesaren. Irudi horretan garbi ikusten da. Baita, iruditik gora, belauntziak eta dauden lekuan, hor antzematen da mugimendua. Bueno, horiok 7 segundo eder Getariari, Ziabogan 6 eta hori eta Getariaren artean Kaiku dugu sailkapenari preparatzen badiogu. Lehizandako azkarrena. Aitu, 7 Getaria, 2 a Kaiku, atento, vamos a acabar, bat, eta 2, 35 paladan. 8 Getaria, Bueno, mutila informazioa eman bai, baina espada abisua kontuz, Kaiku hurbilda eta segiztutzen. Eta gero garrantzitsua da, sentsazio hauekin geratzea. Apretar! Franco eta horri ez dio panik gaitzek ere bilatzen. ¡Aprieto, Respe! ¡Saca, carazo! ¡Ahí está el final! Txegoien, eskatu eta eskatu. ¡Ahí sacamos! Horiok estropada on bat behar du. Erdiko zaldi jende horri. Eta hemen Getaria, ea. Baina Getaria eta Kaboren arteko tartea asko murriztu da, 3 segundu besterik ez. Eta gero Kabo Ondarroari 4. 36 pala terdia, kanporantz, esperantza. ¡Sigue! A nada de Getaria, a nada de Getaria. Zer dioen, Claro, zer dioen. Hay que seguir. Apoyo que vean estribor. Apoyo, ven ahí. Va. Apoyo firme. Que vamos a completar por ahora. Bloque, en esta. ¡Oy! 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 Atentos aquí, pasadas, por favor. ¡Oy! Gogoratu arrantzaleok aurten, Kabokoen entrenatzailea Diego Suárez dela, lehen arraunlari izandakoa, joan zen urtean B11arekin aritu zen, eta Gustavo Vázquez A11arekin, kirol arduraduna ere bada Gustavo Vázquez, orain aldatu. Vázquez B11arekin ari da Galizian, eta Diego Suárez hemen. Piztuta zi joan trenanen, ea larrina da. ¡Segui, babo! ¡Segui, babo! ¡Segui, babo! ¡Ay! Abisure matematiko bigarriotik errazti. 2 segundu Getaria eta Kaboren artean. Lehen aldiz horiok Getariari 10. Eta lehen txandako irabazleari Kaikuri 4. Atzoinaki erraztegindako beste aldaketetako bat. Eta Izagirre aurrekalari, Julen Aroztegi, ekarri Fabor espada. Hor, orain Badiola, Uri López. Hauek belaunaldi berrikoa dira. López ya esperientzia dira. Txaurtietan eta ¡Qué iruetan. grande, Urreste! ¡Demuestra, carajo! ¡Qué grande eres! ¡Qué grande eres! ¡Vai! Bultzatzen ari da. Etxegoi. ¡Grande, Javi! ¡Pesa proa! ¡Toma, Llorit! Saians, atake askatu. ¡Ahora irando! Eleran heltzeko alegia. ¡Vai! ¡Sácale! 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 Txandako aurkari diferentzia zabaltzen eta baita Kaikuri ere, Kaiku orain 6 segundora.
Erreferentzia oso ona da, hori horren. Ona da. Dago getaria honi. Hortarra izalkatu hori, 11, gabari 13. Kaikuk helmugan 20 kronoa markatu du. Kentzen baldin adizkiozu 6. Ez barkatu! Bada, kontuan hartzeko denbora. Ikearri ya! Ikearri ya! ¡Ah, Mauricio! ¡Vamos, Alexander! ¡Vamos, campeón! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Sácale! Joan zen urtean, Sácale! Atletik onenaren ¡Sácale! saria irabazita ¡Sácale! zegoien. ¡Mira una! Getariarra sortzen. Bai, ¡Equipos, echarme! San Atacar, Pedro voy. narituta. ¡Atacar, Boya! Erne kaborekin, Ben gainera, torri zaio, Bai. getariari. Frankaz ¡Getaria! ez dutzen ari zaio. Orain 12 segundo horiok Getariari ziabogan 6, eta orain bikoiztu egindu Brankaz tarte hori. Horiek dira, arraunean eta logikarik baldin bador, normalean lanerditako diferentziak ziabogan 6 badira, 12 bat izaten dira. Hor da ziabogan. Kaikuk 15 eta 12-0-6 hori horrentzat. Orain ere mua libre etxegoi, bigarren lekuan getaria, han etxabe Iker. Aurretik, birutozta bai. Ea nola moldatzen diren biak. Segundutxo bat aurretik. Maniobra amaieran ere Getari aurretik. Bai, baina azkarratera da, zeratzen kabo. Hori horren denbora 15-0-6, Getariak 15 eta 19, Kaiku litzateke bigarrena, orda zelkapena. Gero Lekitxarra, Kabo, Santurtzi, Ondarroa eta San Bertolameu. Ondarroarentzat, kontua ez da postua baizik eta Santurtzi 8 segundu bizkorra izan dela, eta hor Santurtzi jango dioke. Eta ikusi behar da gero azken zelkapenean nola moldatzen diren, baina momentuz izan daiteke hau Ondarrutarrentzat puntu bat galtzeko arrisku gune. Aurreko planoan ederki ikusi dugu lehen Jimenok esan dakoa, nola tiratzen duen Baborrera. 38 pala dio. Eta azken luzean hasi eta horiok beste segundo bat Getarian. Begira, adurra, berdea Dariola, eri ondo. Hemen Bersaetz, aurretik osan bela. Esteban, horro ze palmarez Mutil indartsuak eta ibilbide lutzekoak. Horio estutzen ari da eta gozatzen, Getariari txandako lehen aurkariari 14, lehen txandako Garailari Kaikuri 7. Une honetan gaur, Santurtzirentzat arrantza, elitzateke txarra. Ondarroari 2 puntu bukatu duten. Baina, dago segundu batean hor tartea. Adizkidetzeko arrazoiak izango dituzko zutera. ¡Ahora! Jarri da Kabo Getariaren parea. ¡Sigue! ¡15 Getaria! ¡Sigue! ¡Vamos a meterles 20! ¡Vamos a meterles 20! ¡No te conformes! Hogeita meretzita bada, Hor dago, saltzanen diren erronka, ez? Eta baita gero patroia mutile. Kabo atzetik aurrera dator. Eta iritu zaitor olatutxoa ikusi dudala, justu patroia Kaboko trinanez hurbiletik ikusi dugunean. Ezberdintasuna da bat atzetik aurrera datorrela, eta horrek eragin psikologikoa ere izaten duela. Lehen txandako Garailari Kaikuri hori jok orain 10 segundo. Txanda honetan bigarren posturako egundoko lehia dugu, Trinanezek esan du gainera, Getari ari zen, Getaria pasatzea da haientzat erronka. Getariak 39 pala da. Kabo. ¡Ahora! Zeiru ederra, Ibon. Bai, eta horrek ikusten da, arraunketen arteko diferentzia, Kabo gutxiago etzanaz, eta segurazko gertuago, oraindik entrega, bukara gehiagorekin Getaria. No pierdo aquí. ¡Enduas! 16 segundo da biak. Agoendikan metro asko, bostehunetik gora. Orioren errenta, ederra da, 16 segundu. Aurkari zuzen hauei, lehen txandako Kaikuri 10. Bueno, kanporaldiko estropadari borobilena. Bai. Eta hasi eta bukako estropada. Progresioan, doa. Bai. Erne Ondarroa, 28ko galerarekin da, orain azken aurrekoa litzateke. Santurtziko Ondarroari
11 segundo. Getaria iruditu zait atzera gore bili dela, Kaborekin. Orain di Pitol zahatzetik da. Hauek horrela helduko dira, lehia bizian. Orio oso lan ona egiten ari da. Bukera agoniko hau entzat, Bai. Estu. Jota, jo. Orio gora horrein, Eira. Ritmo ahora, 100 metro. ¡Que no pare! Berrogeita hiru pala terdi, Orio. Eman da, lehenko arte. Bai. Atzeko buruka ere ikaragarria da. Kabokoek eman diote hor. Ez dakit Getaria atzera gozote den ibili. Bai, Getaria erantzuten ari da. Hemen dator Orio. Kaikuren denbora 11 segundotan hobetuko du, horrek esan nahi du, korona ipagarria dugula, Hor da, bai Orio! 24 segundo. Bigarren posturako burruka. Kabo ematen du. Ea ba. Eman ala egiten du. Getaria, Kabo. Argi. Getaria. Bideo finisha ikusi beharko dut, Ez dut hain garbi, oso tarte txikia izan da. Kafea, jokatu nuke. Ea ba. Hortxe da. Bai Ondarroa. Nori eman dioten? Momentuz neurketa Kabori. 20-64, Getariari 20-89. Erne biliko gara, ea bizkor mugitzen den hori. 20-4, Orioren denbora. 20-4, Kaiku bigarren izango litzateke. 20-14, Ekitzarrak. 20-28. Kabo. Barra dagoen lekuan, bai. Baliza parean. Horre balio du, Hori peina argituta. Argi dago. Eta hor nola litzake? Erne Lekitzarrak 3. postua salbatzen du eta konfirmatuta, Bukaeran 29 Kaboren alde Getariaren kalterako. Bueno, zuzendu dute orain ba. 10, azkenean 10. Kabok 20-50, Getariak 20-60. Gero Santurtzi, 7. Ondarroa, 8. Samertolame. Iragarkia Jaun Andreok eta berehala ohorezko txanda, Castron gara Kantabrian, CaixaBank bandera dugu jokoan. Eguerdion guztioi, berriz ere, Oriorena da, denborarik onena momentuz 20-03, bigarren Kaiku, lehen txandako irabazlea. 3. Lekitzarraren zatera arrantza ederra dau, Gero Kabo, Getaria, Santurtzi, Ondarroa eta Samertolameu. Aurrera, Eritz Hernandez. Gurekin dugu Oriotarren patroi Ander, Etxegoien, pozik, hasi eta buka, benetan gaur disfrutatu duzu. Bai, gaur oso pozik, nik uste gaur temporadako estropadai kompletuna bota deula. Ze bain arte, kanpoak erakutsi gerun badakigula juten, baina, falta zitzaigun poparen etortzia, eta, gaur asmatu dugu, bentsat gure mailatik, guk gehazen bentsat erakutsi deula gaur. Horre, komentatu diazu, kamaraz kanpo, nahiko orekatua dagoela haizea eta korrontearen artean? Bai, haizea eta korrentia irutzegu kontrako norabide zeola, eta orduan, ikusi etzigula desplazatzen batea beste, eta, erabaki deu, gure kalia helduta zuzen jutia. Eta, geho barrurakaia, bai pixkat haizia eta olatua markatzezun laugarren kale aldea, eta, pixkat hori aprobetxatu dugu, geho hemen barrukalde zuzenago etortzeko, eta, nik uste, ondortzen zegula. Sailkapenari begiratuta, gaur denbora bikaina egin dezue, Getaria duzu hor 2 puntura, gaur Getariari ere puntu arrantza egin dezue, basoazte goraka, ez dakit, uda aurrera joan ala, Orio, hemen dago. Guk guantxen bertan zelkapena ez dugu behiratu egiten, gehiago behiratzea gure barruko lanai eta gure maila berreskuratzea. Orain arte eman dugu maila ez da guria, oso bajutik ibili geaz, eta zelkapena, numerok eta puntuazio denak alde batea utzita azkau, eta gu nahi deuna da hemendik aurrea gure maila erakustea eta disfrutatzea estropadatan.
Bueno, saiatu zuen maia ematen gu disfrutatuko duguta, eta momentuz zuek ere disfrutatu gaur benetan estropada bikaina egin dezueta. Bale, eskerrik asko. Etxegoien, jator, adierazpenak egiterako garaian, onartuz ez direla orain artean ondo ibili, baina gaur bai gozatu dutela, egia zan, kronoa 20.03.76, baldintza onak dira, baina... Nik osatu, patroi entzunez egiten dut, zer esan digu, ez genekiena. Aizea batetik korrontea bestetik doala, ez dakizkeun kontu horiek eta asko argitzen dizkigute patroiek elkarrezak. Bueno, orain lehen kaletik Hondarribia, eta gaur etxe beste barruan da, eta demoraldi honetan, ia estropada danetan barruan izandako Ormazabal kanpoan. Hori da, Xabier Etxebeste, 5. tosta, Baborrean sartuta, atzo irigarra jaritu zen. Babor espaldan berriz, Peñat Alkain. Atzo hondikolak bete zuen lekuan, eta estriborrean. Eneko iridoi sartu da. Espaldan beraz, Gorostiaga 5. eta Ander Legazkoe 3. ekarri du Mikel Orbañanos. Hemen Zierbena, eta aldaketa asko, bere entrenatzailea Dani Perezek txopan, Lazkano. Hori da. Eta estriborren mugimendu zu herria. Baborrean atzoko berak eta leku berean. Eta estriborrean tosta ez du inork errepikatu. Ian Ustreetzen aritu atzo hor aldaketa bat bada. Atzo Bizente izan zen, Abel Bizente hor. Hori, aldaketa bakarra, baina estriborrean dantza segulakoa. Alberto González, Francisco Montes eta Luis Mibilar horra estriborrenketik ikusten ditugunak. 3. kaletik Urdaibai atzo eguna ederki aprobetxatu zuten Bermeokoek, eta gaur, movimentu txiki batzuk bai. Bueno, Diego Pérez Bahorranketik ikusten dugu, atzo hierai aritu zen lekuan, Oje da atzo estribor espaldatik, gaur Bahor espaldatik, eta gainerakoan, Mikel, espero genuena, Etxaniz, eta Gentza sartu direnak, atzo ziren ez bata ez bestea, Eta hemen Donostiarra, Arkaiz Diaz patroilanetan gaur, Bermejo sartu du. 5. tostan. Atzo hor Alejandro San Jaime, aritu zen, lanleku horretan, aldaketa bakarra, eta patroia. Atzo 78, arran luzearekin, gaur berriz, Arkaitz Diaz. Ea ba, ohorezko txanda Jaun Andreok, Kaixabank bandera jokoan. Abante estribor! Palmarezean 10 ditugu jokatuta eta Hondarribiak 5 irabazia ditu. Eta batekin dira Kaiku, Orio, Urdaibai, Zierbena eta Donostiarra. Aizia egonkor, esango nukenik. Bermeotarrek tira eta tira, begira, 3. kaleko balitza hori, horrela ez diote hasiera emango estropadari. Ongo, patroia. Zuin besoan estatxa, eskerrean arrauna. Bueno, orain itxura hobeago du. Ez dira apartean. Ari da aginduak ematen. Eta Zierbenak gaur, Lazkano patroi, Bilbao final horretik, bai. Donostiarrak ezin du. Atzera hola eta hola ez diote kasoen. Atzera nire. Berriro. Hortxe ditugu ba. Zierbenari abizua. Olentxe. Bandera txuria gora. Semafora keinukari, gorri. Bai, berdea, aurrera. Bai. Bueno, ea ba, Zierbena begira, nola doan lebiziko kalera. Erreferentzik arbi badute guztiek, Oriorena. 0-3 Oriok helmugan. Lehen ziabogan 4 eta 53. Hau da joaldia denek. Begira Donostiarra, Horren diluzatu gabe arraunketa. Eta hor zeinen garbi ikusten dugun, barra libratzean, urak beste kolore bat duela. Begira Zierbena, zeinen garbi, bere kalearen, Baborreko alderdira nola etorri den. Segundo batean, danak gogor aurrenengo minutuan. Interalatza.
Oriorekin konparaketa eginda, irtera honetan, 2 minutu azkarrago, Orezko txandako. Bueno, aizearen datoa, oraitxe jaso dut, partaiz besteko lehenengo txandan, 2,6 kilometro orduko, bigarrengoan 13,3. Alkalde responda. Gaur, horixe beste aldaketa, hartu dugu, Alkain, Ondikola. eta Etxebeste. Xabi Etxebeste. Teka eligan, bandera gehien, irabazitako arrolaria. Esate arrela da. Bai. Saldai, kamarera, ia zuen ikusi dugu. Akazperio, Berriro ere arraunen hasi, ziren maztatostan, hanka jarri da. Baina Segundutxo bat, Urdaibek eta Zierbenak Donostiarra eta Hondarribiri, bigarren minutura, oraintxe. 2 minutuko lana, Orio baino, 3 segundu bizkorrago doa. Urdaibek gaur, Paborranketik, Diego Pérez. Gaur zortzi dezalaxe. Laugarren kale hau, asterako esan dut, hemen etzait gustatzen. Seguran, honenarekin ere, sekuratzen gustatu laugarrena. Velocidad tuyo, largo y sigo, largo y sigo. 2 segundo, Urdaibek eta Zierbena. Hori 3. Egia Hondarri bi horrein, nola torri den? Bigarren kalera torri. Iziak eraman ote du? Auskalo. Horre arazorik ez dauka, nahikoa tarte bada, balen artean. Zierbena gainera 2 segundo aurretik. Baina bada espadare ongi iruditzen epaile hortartean kokatzen. Lankideo, gogoratu, liga nola dagoen, 2 punturen buruan 3 traineru ditugu hor, Hondarribiak irabazi ditu azken 2 estropadak, azken 2 urteetan estropadak hemen, eta beraz, hori, hasieran komentatu duguna, liga pilean dugu. Hondarribiak hemen arrantza honak egin izan ditu. Palmaresa lehen eman dugu eta koska handia dago, handi egia. Urdaibek, demoraldi osoan aurten ligan egin ez duena, lehenbiziko luzean aurretik jarri. Gurra ematen, bai. Baina beste danak erantzuten ari dira, Orio baino 4 bizkorrago. Uste dut zalantzarik gabe, bandera hemen dagoela. Eta goneko hori lau. Aize kolpea arrar hori betortzen espada eta ez dirudi. Sigue largo. Hondarribia. Sigue largo. ¡Va como un avión! Bai, arrauneta oso asentatute ikusten da arrauneta, Hondarribia ere hortxe da, segundu batera, Donostiarra galduta doa, baina... Arraunetari erreparatu, bukaren inolako presari. 100 metro, baliza hortxe da. Oriok 4 eta 53koa, Kaikuk ere bai. Hor ia trabe sartzen da izan, garbi ikusten. Eso es Diego, llega. ¡Rema! Zeinen lasai, mezu ematean gorkaran berri. Aurretik. Azkarate prest, onda ere bai. 4 eta 59. Parean, Zierbena eta Hondarribia parean irten dira. Atzetik Donostiarra. Urdaibai, Zierbena eta Hondarribia parekaturik 4 eta 59 hartu dio epaimaiak Urdaibairi eta Zierbenari, segundo bat gehiago Hondarribiari 4 eta 50, Donostiarrak 4 eta 51, eta Oriok 4 eta 53, bigarren txanda. Ziago barik azkarrena, Hondarribiak izatu duen eman. Donostiarra bentzat irteera ere ez da ona, 4 segundoko galera ematen dugu orain gure GPS. Eta estropada ateratzen duen Donostiarrak normalean hasieratik ikusten zaio dizira brillo txinpart hori, Bueno, hemen segundo batean, ligako 3 goliarrak. Hortxe daude ba. Orain Zierbena bira. Orioren denbora, 7 segundutan hobetzen ari da Urdaibai. Beste kontua, Mikel. Hau Bizkaiak, estropada atera duen itxasuan, bigarren luzean markatu izan du.
Hor, begira, Donostiarra etorri dute da, estriburrera? Bai. Urdaibai bere kalean do. Sartu da bere kalera. Zierbena, bestea kales kanpo da. Baita ere, lehenengoan. Hondarribi 0aren ertzean, 2 segundo. Hondarribi 3 Zierbenari. ¡Rema! ¡Listo, Baco Andrés! ¡Cójalo antes! ¿Listos? ¡Boluda! ¡La derecha! Posposidoa. ¡Pisa! Aranberri. Goita emezortzi palada, nolatu gainean. Oso momentu hona Bermeotarrentza. Zer portugues, paladak markatuz. Argi begira GPS-a, Zierbenarekiko zulua irekitzen ari da Urdaibai. ¡Abre boca! ¡Eva! ¡Ole! Zierbena lauko galerarekin, eta Donostiarra oso urruti. 9 segundu. Donostiarra orain Orioren denboratan ari da. Adi, Urdaibai, bigarren luzean txikitzen duen. Momentuz ez da ari. Poparek iro garbirik ere ez dago. Hondarribia. Hondarribia eusten ari da. Zierbena bosteko galera du. Hondarribia eusten ari da. Eta orain, olazure bat hartu izango da Munarriz, Joseba. 3 segundo lehenengo aldiz, ontzi oso bat Urdaibai Hondarribiari. Horre palia esan. ¡Tira largo! ¡Va, que esta con la buena! Hor da, aizea da. Ez dago arazo. Hor arazorik ez du. Hondarribia begira, Mikel, nundi datorren. Ia 0 kaletik. Zerbaiten bila nabarmen. Babesgunea edo zeo zer badu hor. Atzo ere izango duzu gogoan, nola atera ziren. Pronostikoaren kontra bigarren kaletik zuzen. Guztiok harrapatu gintuen, hau nola doa. Esan ikerketa nola bukatu den, Ibon. Azkenean, urak atzo, sortzirak eta laurdenetan iragarria zegoen itxasgora, lehenago hartu zuen bueltan. Buelta lehenago eman. Buelta eman lehenago eta Hondarribiarra konturatu. Bai, nabarmen eta azte osoan zeharren hori gertatzen da, Alegia, marea taulek ordu bat ezarri, eta 3 ordu laurden, ordu erdiko diferentzia egotea. Naturan dena, espaita matematika hutsa. Hori, unean. 4 segundo, Urdaibai tartea zabaltzen ari da. Zierbenari 6, Donostiarra 12. Donostiarra orain hori baino 2 motelago. Eta Zierbena metro gehiago egiten orain, kalearen bila. Balizaren bila. Begira arraunean, ze patxara ezkertzen duen. Arraunketa hau ikusetan nork jarri behar di horri. Aitzaki. Oso landua. Nork, begira. Hemen zaleak. 5 segundo, tartea gora. Ia bi traineru. Maniobra aurretik. Laner dutan Orio, 954. Bulta kategorikoa. 953, 11 gutxiago Laner ditan Bermeotarre. Hondarribiare azkar. Bai. Oso egina eman dio, Hondarribizek espondari. Hondarribiak 958, Zierbenak 951. Eta Donostiarraren datua 12 segundoko atzerapenarekin pantailan ez digute hori kokatu. Baina diferentzia bai, maniobra ostean ere, 12 segundo. Donostiarra Orio baino segundu bat gehiago. Erabiliz ziago. Beste bat, Nahiera jarri zaio. Hautsi dute, hau. Horrein aizea, aize kolpea horrein. Bai, dagoen aizea horrein aurka izango dute. Eta 6 segundu Hondarribiari, 7 Zierbenari. ¡Silencio! ¡Abre boca y toca! ¡Está ahí! ¡Ay! Populaziorik honenean ere, isiltasun eskatu behar izaten da. Bueno.
Bigarren posturako dugu burruka, Ibon. Begira Hondarribia orain Hondarribia bigarren eta kalean. Zierbena, 2 segundu daude hor. Ikusentzuleok, ligako indartsuenak hemen. Gaur Donostiarrak 13 segunduko galera du eta Donostiarrak jardunaldiko CaixaBank bandera honetako 4. postua izango du helburu eta hor Oriorekin du burruka. Aurreko txandako azkarrena izan da. Txukun ibilita gero Orio eta orain segundu bat gehiago erabiltzen. Epalea. Bai, abisua. Abisua Hondarribiari. Kales kanpo dabil, baina enparazu egiten aldio, ez dirudi. Bai, baina. Abisua eman, abisua bintzat, zigorrik gabeko zeinen ederki ikusten dugu. Eta hau zoragarria izaten da, Hondarribiako estriborrentzatik guztia traineru bat atzatik. Ea ba. Urdaibaik Hondarribiari 6. ¡Tírate, campeón! Hor Bermeotar. ¡Tírate! ¡Tírate! ¡Solo tírate! Eta nazokala da, referentziazko ritmoa da hori. Hor zuzeneko datoa. Txanden arteko konparaketaren noski zaintzen ari gara. Donostiarra eta Orioren arteko lehia delako baina. Begira beste detalia, Mikel. Azkanateren aurrekalariaren arraunean hor soka bat, zintzilik. Zergatik, ziabagoak garaian, arraunaren tabortak kareletik esateratzeko, gero balizarekin ez trabesteko. Escúchame, no te canses más. ¡Eta ahí! ¡Tírate! Oso ondo doa, Bermeotarren ontzi hori. Hor Bizkaia nagusi. Hala ere orain brankaz ez da igo. Ziabogan lan erditan, ia 5 segundokoa zen diferentzia, irteran hartu dute 6. eta orain hortxe doa. Ez dira erortzen bestea, ez dira erortzen. Orio orain, Donostiararekin konparaketan 2 segundu. 3 ere bai, une batez. Zierbena laura du. Begira pelamontzi, hori motorri gabe da, horrek esaten dugu aizean nola sartzen den. Egon kortuta orain tartea, 3 indartsuenen artean. ¡Que nadie rebote! Ongi bukatzeko alegia. Zartazo eta Castrillon erritmo markatu. Marrekoa. Marreko horietan pixkat markatzea, horera pixka markatzea atake. Begira nola dagoen, zimela. Patroia, Mikel. Eskultore batek, zizelkatua dirudi. Amonarri zen, ibilbidea hor dago. Zeinek jarri behar du hori zalantza. Jakingo nuke, raza portzenteien jakingo nuke. Beste asko bezala xe. Ez du arazo handirik izango, pietistak gutin horrekin. Piganiloarekin, gora beraren bat. Bai. Ara, 7. segundoa, Urdaibaik Hondarribiari. Ez doa eroso Arkaiz Diaz. Peñatik zagero, bigarren tostan, atzo eta gaur. Zierbena, segundoko atzerapenarekin. Orio orain Zierbena eta Donostiarraren artean. Eta Hondarribiak beste segundo bat sartu dio Zierbenak. Ea ba. Hor dira Bermeotarrak, 3. kaletik. Orio kama 0-6 aurrez. Segurutik. Orain 14 eta 52 Bermeotarrek. Aldera erori samartuta. Hemen da Hondarribia. 15-0-0 Hondarribiarentzat. Zierbenak 15-0-3. Orain Donostiarra. 15-0-9. Oriok baino 3 gehiago, Kaikuk baino 3 gutxiago. Bueno, azken luzean sartu gara. 9, beste segundutxo bat. Urdaibaik Hondarribiari. Zierbena 12. Urdaibaik lana burutu besterik ez. Hondarribiak, beste askotan bezala, irabazteko aukera galtzen denean, eutxi 2. postuari. Begira, Bermeok. Apur hori, aprobetxatu. 10, igo da segundo bat, 10era.
Niretzat horixe da Gorka Aranberriren doai. Askoren artean, beti azpamatzen dudana. Olatu txikienekin dela artista. Hor ere, ondo modatzen. Batez ere horiek. Lau segundo orain, Hondarribia eta Zierbenaren artean. Hondarribiak ongi gobernatu eta Segira ikuspegi horretan, aspaldi hautsi du txanda Bermeoko kuadrilak, aspaldi. Ez da zerra izango Iker Zabala. Asteburuan, bi garaipen. Eta gaurko Mikel gainera, modu progresiboan. Bigarren luzean, bat, bi, 3 segundo. Jakin badakigu, gauza gutxiak izkibutatuen inguruan, baina kuadrilla indartsuena bera dela, eta hori demostratzen ari da behin eta behin. Eta zuk esan duzu, daturik ez dugu, baina Diego Perezen indarrari buruz eta potentziari buruz ari dira zabaltzen da. Galizian ere guk aldituta aspaldi esan ziguten indartsuenen artean indartsuena, Eta han ere badira arraunlari honak, Hondarribia, ritmo sarritzen. Bueno, bate errekuperatu dio, 10 ibili da orain 9. Zierbena 13. Hemen Zierbena. Ezina ikusten da, korputzak eta Zierbenako, hor barruko kamerarekin posturak eta galduta. Normala da, nola ez, Bai, azken luzea ja. Bueno, burruka dago, Oriok jango dio postua Donostiarrari, 6 segundoko tartea, eta Zierbena aurretik 3-4. Listo, Bato, Andrés? Lisi! Lehen bi postuak iratzen zait ondo finkatuta daudela. Urdaibai eta Hondarribia. Atzo Hondarribiak azken kolpean bigarren postu hori galdu. Eta, bueno, gertatzen dira eta dira gauzak. Zierbenak eunenekoak jan eta puntu bat joan zen orkareletik. Gaur bultatuko dio. 5 segundoko koska dago, bai? Ea. Posta hori, segida. Lare un metro. Minuto y medio. Bo Bizkaia aurretik. Carlos, tírate. Eta Bo Bizkaia ez da etorri lehorraldera, Ez du behar, jarraitzen du hor. Hankentza ere. Txan izkusi dugu. Gainera, esan behar dugu, Iker Zabalak ondo ezagutzen duela, estropadere hau. Korta entrenatzailea zela, etorri zela, Castrora. Kotxako lehen garaipena lortzeko. 2006an, 8 minutu eta 59 segundu. Zer rotu da, arraunlari horiekin atzean joatik, eskatu nahi dan guztia eta eman. Korkak bizpen herrigarriak eduki behar. Bai. Garaipen garbi Urdaibai. Hasi eta buka referentzi dana gaientzat. Aurkariek eutxi diote, Zierbenak eta Hondarribia lehenengo luzean, bigarrengoan ja 4 eta 7 segundora joan da koska eta hortik aurrera. Hemen dato. Hondarribia ere garbi da bigarren. Hor da, Bo Bizkaia. Banaka animatzen bere patroia. Eta paladan, laugarren. Egan egiten. Hor da, bai, 19 eta 56. Zorionak Bermeotarrei. Hau da, hau erakustaldia. Bigarren, bai Hondarribia. Eta Zierbena badator. Bai Zierbena. Hondarribiari 19 eta 55 hartu diote Zierbenari 20 borobil. Donostiarra. Eta Orioren atzetik. Eta Kaikuren aurretik 5. Oriok 20-0 markatu du, Donostiarrak 20 eta 11, Kaikuk 20 eta 14. Eta zailkapen nagusiari begira, puntutxo bat, orain arte lidergo hartuta zan, Urdaibai, 3 garaipenekin, gaurkoarekin 4. Eta aurkari zuzenek bana lortua dute.
Hondarribiak, Zierbenak eta Donostiarra. Goi mailako saioa egin dute beste behingoz Bermeotarrekiko. Bai, eta horrela bote prontoan, azpimarragarria, Mikel, nuke azte bukaerako balorazio. Atzo egurra, Ibaian, Euskero baldintzak eta nola aldatu ziren, eta gaur erakutsi dute, goiti daudela, eta pixkanaka, bueno, bigarren eren honetan, sartu garen honetan, ari da erakusten, guztiok espero genuena, alegia, bera da, trenerurik indartsuena, eta izu, momentuz lider da, baina argi, Hondarribia puntu bakar batera baitu, eta iruditzen zait, gaur ama Guadalupekoak ere, estropada oso egin duela, Zierbena justuago. Bai. Bukeran ikusi dugu arraunketa kantuta ez egi, baina justuago ikusi dugu. Indarrak agortuta, aurrera eritz! Gurekin dugu Gorka Aramerri, Gorka, atzo hemen, berriro hemen, asteburu guztia zuena da. Bai, konfiantzakin gaude eta mutilai konfiantza hori alimentatzei jonean olago estropa gateatzea. Atzo estropako gorra esan izun psikologikamente jendia hondik gane astorbatuta juntzan, baina hotzian pixka eta astertuta kriston estropa eginula irutze zait eta gaur hortatea geha. Atzoko ite balima ginun gaur jende refresko ere sartu dugu, jende potentia eta igerri bertzun eta hasieratik esan dio topea eta erginula, uste eta aurri hartu duela nahiko ondo, kalia ginungo miramentu ginen abez, alperrik handa atzore ikusi ginun, teorin honen azana hortxe gatu zen eta gaur hortatea gure lanea eta nik uste lau largoak oso kompleto egintula atzo bezala, asteburu osona. Hor, atzan duzunak Iker Zabalak atzo elkarrizketa batean esan zuen, zaldi basatiak dituela, hor traineru barruan, edadez aurrera doan zaldiak, baina momentuz, ez dakit, patroi bezala eskatzen duzuna ematen dizute, zer da hori zuretzat? Bai, hauei eskatu berrik ez da, hauek seinale hona da frenatu berdianen, eta pixkat bidetik eman berdia, zaldi basatiak balin badia inberdana da hori tomatu inberdia pixkat, eta nire lana hortan zentratzea gehien bat. Eta gero, kalidadia da eta aprotxatu inbertzaio. Bestiak aldamenin azkaunak ez daude brometako, atzo estropa guztin, azkenengo bi minutu arte 4 segundun ginantanok, entrenoriak esan digun bezala, eta irabazina balin badeu, irabazteko hautagai izan nahi balin badeu, gure honen eman berra da gau, eta asteburu hau oso nahi izan da guretzako, esate izut, beste behin emaitzak badazkau eta lanian segitzeko konfiantza eman berdi gonek. Hautagaitza sendotu duzu gaurkoan, disfrutatu eta datorren astean ikusi dugu elkar. Hori da, eskerrik asko. Bueno, datorren astean Getxo eta Santurtzi izango dira erronkak eta berriz ere Euskoten Ligako lehiak ere izango ditugu emakume eta gizon. Hor da Iker Zabala, bere laguntzaileekin eta hor bere butilak, aldarte ederra dago hor, kuadrilla oso indartsua, ara igerilari bat ere. Padel surfa, bueno, dana egiteko aproposa dago gaur hemen itxasalde hau. Bai, bandera astintzeko ere. Bai, bandera astintzeko. Bueno. Ekaitzer ere astindu daiteke lasai asko. Berak esan du, Gorka Aramerri, gaur besteak beste pentsa. Jon Etxaniz, gehintza bera, sartu dute hor zemailako aldaketak dauden eta asteburu hain exigente bati aurre egiteko beste berme bat eman. Horretan irabazi dut uste dut, asko Urdaibaik pasaden urteko kuadrilarekin alderatuta. Alegia, 15-16 aukeratutakoak dituela. Rotaziorako oso gizon honak. Eta beste dato bat, dida batean. Atzo, lau luze jokatu eta laugarrengoan izan zen denetan azkarrena Urdaibai. Gaur, lau luze jokatu eta denetan, lauretan izan da azkarren. Denetan. Aizeak zer egin duen batak, eskatuko dugu, ea pasatzen diguten. Bien bitartean, hemen da gaurko zelkapena, 19 eta 46 Bermeotarren denbora, Hondarribia 8 segundora, 3. Zierbena, 4. Orio, estropada ona eginda gaurko honetan, 5. Donostiarra, Kaiku ere ongi moldatu da, txanda irabazten duena gero zelkapenean beti izaten du distira puntu bat, segidan Lekitxarra, 8. Kabo, Getaria, Santurtzi, Ondarroa, azken aurrekoa, San Bertolameu, azkena. Eta izeari buruzko datua ere, ekarri du Ibonek, bueno, 2. txandakoarekin aldaketa hondirik ez. Ez. 13,1, 2. txandan 13,3. Hemen zelkapen nagusia, Urdaibaik 76 eta begira aldamenean 4 garaipen. Hondarribiak 75, Zierbena orain 4 puntura. Donostiarrak 56. Orio 5. kokatu da. Getariaren aurretik Kabo 7. Lekitxarra 8.
Kaiku 9/24rekin, 8 puntuko koska eta jarraian Ondarroa, eta Ondarroa Santurtziri 4, San Bertolameuk 13 ditu. Gaur, gehiago lortzeko esperantzarekin eta ibili dira, baina azkenean urruti gainera. Santurtzik Ondarroari gaurko honetan puntu bakarra sartu dit. Urruti nioen San Bertolameu, Mikel, azkeneko lau estropadetan. Bai, alegia... Dagoeneko esan daiteke mirari bat behar duela. Bai, noski. Zema falta den orain. Bai, pentsa. Gaurkoa dugu 8. jardunaldia eta beko postuei begira, hemen 8 dira. Eta kendu aurrenegoa, Galizian jokatu etzen ura, eta... Bueno, Bermeotarrentzat izango da arrantza, eta begira, ze kapritxosoa den, kirol hau, patroirik onenaren saria gaur Garmari eman diote. Eta bere taldekideekin gero horribili da burrukan eta zorigaiztoko egoera eta ze kapritxoa dituen kirol honek. Trinanesi 11 puntu, Etxegoieni 10. Eta zelkapen nagusian, Gorka Aranberri liderra 57rekin, Unase Izagirre 56, eta Garma 3, Goikotxearen aurretik 54rekin.